Gaurre elkartu gara hemen, aurreko apirilaren hogeita zazpian, euleneko langile bat hiltze izan zelako bere lanpostuan. E, egia da, e, ikerketan ari direla oraindik ere, baina ikusten ari garena da, e, enpresak izkutatzen ari dituela e, ikerketak, prebentzio delegatuak ez ziren presente egon ikerketa egiten ari zenean, Eta orduan gaur ari duguna da prekarietateak ekartzen duena dela ilketak lanpostuetan eta aldi berean ere lanistripua asko ematen ari direla enpresa honetan aurreko hastean beste langile batek atz bat e, galdu zuelako. Eskatzen dugu eulen enpresari izateko argi eta garbi prebentzio delegatuen presentzia behar hartu dela bermatua. Iruñeko udalari ere eskatzen diogu kontrolatzea berak bera subkontratatzen dituen enpresa enpresen lanbalditzak zelan da, diren ze bueno pisua Iruñeko udalekoa bazen Ordua, bueno, Iruñeko udalak ere zerbait esateko eta ardura badauka istripunen atzean eta Nafarroako gobernuari ere eskatzen diogu, ba subkontratan ematen diren lan baldintzak e, estuago e, ikertu behar dituela eta saiesteko gertaera gerta hori hauek ematen. Horregatik gaur euleneko komite osoa deitu du hogeita la, laborduko lan ustea, saiatzeko hau berriro ez gertatzen, eta aldi berean ere, bitartean, pues, ikertzen ari den ilketa hau argitzeko, eta denak garbizateko ba, prekarietateak dela nagusiki hilketak ekartzen duena lan mundua.